Zabidiola deitzen naiz, 39 urte ditut eta 3 aurren aita naiz. Lekuinen bizi naiz eta lanbidez herriko etxeko langilea naiz. Nire gazte denbora pasatu dut militatzen gazteria mugimenduan, edo Euskaldun gazterian, edo EHZ eta festivalean, eta orain nire herriko bizitza publikoan enplikatua naiz. Kampaina honetan engaiatu naiz 3 arrazoi nagusiengatik. Lehenik, uste baitut gaurko sistema kapitalista honek orrialdea pasatu behar duela. Soberan justizia sortu ditu eta beste jendarte justuago bat sortzeko beharra ikusten dut. Bigarrenit, uste dut Ipar Eskolegiak berezko instituzio bat behar duela orain. Eta baldintza daudela denen elgarrekin junen altsatzeko. Eta hirugarrenik, uste baitut hau guzia eramaiteko lan kolektiboa ezinbestekoa dela. Beraz, 3 osagai horiek harrapatutu ditut gaur egun Eskolegia bai koalizioaren bainan. Ekainaren 10ean, Parisek eskolegitaren boza entzun beharko dute. Geroa gurea delako, bozkatu Eskolegia bai.